Jose Luis Otamendi idazleak bizi dugun garai honetako lekukotasuna poemen bidez adierazi du. Idazlea Azpeitiarrak Landura izenak jarri dio poema liburu berriari. Gaur aurkeztu du lana, Sus argitaletxearen eskutik Donostiako Pandora tabernan. Landura jarri diot izena eta landura hainbat sinonimo antzeko baditu, ez? Gandua, lurruna, lausoa nahi bada, geuna eta bar. Eta izenburu hori jarri diot batetik asko gustatu zitzaidalako entzunion Xabier Gantzaraini lehenbiziko aldiz eta haien etxean erabiltzen zela entzun eta bere musikak nolabait beretu nituen hasteko, baina gero ikusi nuen baita ere, edo aurrez ikusi nuen azken urteotan nik bizi dudan giroa eta ikusten dudana neure inguruan oso bat etor litekela lausotasun horrekin, ez? Lausotasun horrek gutxienez bi aurpegi baditu niretzat, eta bata da hori, gure ikuspegia desitxura dezakela, lauso horrekin gauzak ez direlako ikusten diren bezalakoak, baina bestetik baita ere irikitzen dizkigula kristalgaineko lurrun horrek aukerak gauzen aurrean jarrera bat izateko, jabetzeko eta kontzientzia hartzeko munduan gertatzen diren hainbatez, ez? Liburua nik uste batasuna duela, baldin eta batasuntzat hartu baliteke, nik azken urte hauetan bizi izan ditudan kezka nagusienetako batzu behintzat hor biltzen direlako. Testu asko itxialdi garaian idatzitakoa dira, ez danak eta askoz gutxiago ere, baina asko bai, eta giro horrek badu hor pixo bat testu ingurua dudarik gabe bada bai pandemia eta bestelako gatazka ekumeniko baten arriskuak direla, aldi baten amaieran bizi ote garen ere hori nabarmen xamarra ikusten dut, eta bildurra eta autoritarismoa gora datozen eta krisi ekonomikoa ere gogor jotzen nahi den zera hortan, horrek geure oskolera biltzera otegak hartzan, eta hori ere azpimarratu nahi izan dut, ezta. Orduan geure barruan bilduta klaustrofobia moduko bat edo sentitzen dugu, atera behar bat, baina bestetik agorafobia pixkat ere bai, bildurra ematen duelako ertetzea ere jakinik, inon egotezkotan irtenbiderik hortik behar duela, ez, elkartasunean eta hainbat burrukari eustean, ez. Zanpatzen gaituzten hainbat sumisio hori nolabait galdera ikur larriak jartzetik abiatu beharko genukela, nik ala ikusten dut, ez. Eta hori guztia, horretarako nik daukadan tresna nagusiarekin, hau da, poesia moduan ematen dut, ez. Orduan, batasuna nik uste tonuan, giroan badagoela, baina hori da nik ikusten dudana. Halako nitasun intimo nahi bada arrakalatu batetik edo abiatzen naizela, eta gero askotan estraktuak lira bezala nik uste poemetan erabateko batasun hori nahi oso zaila egiten zait lortzea. Uste dut neure ezina dela. Eta hor txatalka ageri dira, narrazio zatitxoak nahi baduzu, deskribapenak, iritziak, pentsamentuak, gogoetak, eta horiek guztiek osatzen dute poema bakoitza, ez? Saiatzen naiz bertso librea darabilt eta saiatzen naiz hala eta guztiz ere funtseskotzat daukadan poemei musikaltasun bat bilatzen, eta hortan doa nire borroka, ez, lekukotasun bat eman nahi dut garai honena neure jardun xume honetatik, eta uste dut hori dela, hola, dira batean esan da, osatu nahi izan dudana. Testu ingurua gogorra izan da ere, ez dakit konparazio txoro bat jartzatik, ez, mazusta aleak ere testu ingurua sasia dute, ez, gertu dena behin epein, eta orduan, eta hor ernetzen dira, ez, orduan, hortik doa gure ekina, ez. Horretik esaten nuen, liburua esaten duenean, objektu edo zerbait egitera ekarri nahiko nukela, poesia objektibizatu nahi izan dut, egin batean, baina aipatu dut baita ere gauzek, makinek, naturak, espazioak garrantzia duela, eta gauzen itxura neutroa, hemen ikusten dugun txerringa honen neutrotasuna edo osto hauen neutrotasunaren aurrean hori humanizatzen ahalegindu nahi zela, ez? Hau da, neure galbaetik pasatzen nolabait esan, bai. Arrazoiak.
Inon badenik ez dakit gure sasoi hau garbitzeko makina. Ez dakit posible den inor etxerik gabeko historia batera kondenatzea. Badagoela diogu, baina gero ez da izaten jakirik denontzat. Nahikoa badela diogu eta gero ez daukagu denok arnasteko beharbesteko aire hori. Esklabotza zikin estalien gainean jasoa dago ni bizi naizen kalea. Hildako umeek sehaskatzen dute etzaten naizen ohea. Mugatua da nire maitasunaren edukiera irismena joa. Ezin ditut neurri berberean deitoratu krimenak oro eta goretsi amodio guztiak. Batzuk badira amodioak, lixibak nola, erretzen dizkizutenak begiak gibela. Krimen batzuek aldiz, itxutzeraino argitzen didate oraindik gau minetako hortzia. Ez dakit inoiz jaulkiko den nire bihotzetik ogia eta hitz doia. Ez dakit inoiz lortuko dugun justiziazko aire bat orokorra. Horrelakorik gertatzen bada ordea, ez gara honik aterako denak. Odolez zikinduta daude izarrak, telatuak, elurraren erroak. Inor gutxik esaten du, baina nork ez daki zauri eta mutilazioen txitxia ez daudela eginak planetak. Eta geure barruan ditugu gauzak aldatzeko ekaia, palankak, piezak. Makina bat makina. Gu geu suntxipen eta amodio masiboko makinak ez gara ba. Badagoela diogu, baina gero ez da izaten maitasunik denontzat. Giza arrazoiengatik maite dut bizi naizen sasoia.